Bueno, jazta irtzera puntuan urteteko gertu. Bai, hori da, ja prest, jain etorri gara Bergaratik, pixka berotzen, eta ondo, prest. Justo kontrako norabideko zirkuitu ezotu zuen. Hori da, hori ikusi dugu, aldapatxua badaude, osake berotuko gea, eta girua erra, osake primeran. Guretzako aukera handia da, eskertu inbertsaio, txintxikari, eta aldiari olako aukera matia, porque karrera guztietan ezin gehatera Jamaikekin, eta posik. Bon, eskak, aldamenien patina dituzuela, zuen plana hoxe da, patina ikenikia. Bai, hori da, bai, ni lehengo aldiz. Bai, nirea, bai, lehengoa da. Lehenengo aldiz, bai, zirkuitu hau edo olako karrera bat edo zer? Ez, hau, proba hau itzen, bai. Guretzako proba hau eta bestelare bai, patinetan, bai. Bidia ez da berrixa, beni biltzen gai igual pizkatxo bat, baina bai, proba bestela, bai, lehengo aldiz. Urtero etortzeko itxuria eukitzen dut eta, bueno, azkenean, kirol pixkat itxiarren, ez da aparteko helbururik, disfrutau eta, bueno, giroaz gozatu, bai. Erlojuarekin gozu orduan? Bai, hombre, gero ez da hobeto, igual urtetik urtera hobetzen baldi banoia hobeto, baina, bueno, bai. Bueno, herrikoia da, baina lagun artean etorri beti oten dira piki horreik, ez? Bata bestian denborak eta lehenago edo berandu sartu. Tartean horre, ibilbidean, tartean tokatzen bagatu gara rapatzu zaten, no, ez? Bai. Garazi, hemen zagoz, irtzera puntuan? Bai, gaur hementxe. Zer, denbora batekin zatoz, helburu jakin batekin edo? Ez, gaur disfrutetara, kuadriatik etorri gare bastante, zazpi, así que batera itxeko asmoakin. Bueno, osaki, orduan ja azkenan martxan da egiten da hori, ez? Kuadrian etorrezkeo, martxa gelduenian, danok. Bai, baina, bueno, danok atope, alik eta ondueningo behintzat, bai. Bueno, ze planetan torrezai, kuadrian, bakarka, zelan? Bakarka, eta, bueno, aldan da ditxera, ez do asko entrenau, baina, bueno, disfrutau, sufridu eta aurrera. Zer da, urtero ja markautakotzen karrera horretako bat? Ni odin arte antolakuntza honeiz, baina aurten ja liurre, eta hori, urtero ja hartzoten kostumbria. Lehenengo aldixa? Ez da lehenengo aldixa, baina indala urte asko inau lehenengo aldiz, eta, bueno, apur bat eska joan zan, eta urten, gaur aurten asko prepara bau nator, nazik, abar zurtuten dut. Zein da plana? Gehien bada disfrutatzea, ondo pasatzea, eta denbora, bueno, beti nahi dugu denbora txukun bat egin, baina gehien bada sensazionak eukitza. Temperaturia zer, azaroak 2, eta, bueno, 20 gora gradu, atzaldian, ez dakit honek aldeko edo kontrako ero zer da nahu zuetako? Guretako, bueno, pixkat igual kontra, depende pertsonia, bueno, niretako ondo, temperatura ona, gisa da ontxe guzkisa sartzen da bilela eta freskotzen egongo dela, así que horrek lagunduko dugu pixkat. Bueno, zein da plana? Bueno, plana, zapatu atzaldie ondo pasetie eta elmugari iristie. Uste eta joko garela, baina polik-boliki. Kuadria entorri zai edo zela? Bai, laupabos lagun etorri gare, hola gure lehenengo karrera da, nire bintzet, eta hori, eskusa moduen. Eta ze holako entrenamentu zeakin da, eta barritakin, eta iztoixa horrekin edo, ez? Nire partetik, kalientamentua eta beroketak eta entrenamenduak, las justos. Aurreko hastien pareba bueltatxo emun, eta nahikue. Nik uste gaurkua bukatzeko, nahiko izango dara. 10 kilometro dia, ondo? Nik uste soberan, bai. Disfrutateko nahikue. Nondik etorri zadai? Gazteiztik. Eta ze asmotan? Ikusiko dugu. Gu aterako gara eta gero ia batek daki. Ezagutzen duzu ibilbidea? Bai, iaz egin nuen eta orain dela 2 urte uste dut ere egin nuela. Gustokoa duzu orduan? Bai, gainera eguraldi hona egiten du, orduan oso ondo, hobeto. Bestela guztita badago eta horrela hobeto. Hemen ja girua ja badau, popularra, baina hemen dana ja nervioso. Bai, ja mintia bilbilian dau, giro derra daukou, eta jendetza etorri da. Hemen ez luzera, eta ja irrekitan gauz, ja bertan azten dan, da dana bere bidegorriti dana bidien doian. Ze posibilizai antolakuntzan? Ondo. Aurten aldaketa batzuk inditugu, eta apur bat esperimentetan, 18. ekitaldixa da, eta aurten dorsalak adibidez ez ditugu hemen eman, danak Bergaran eman ditugu, autobus lanzadera jarri dugu, lanzadera geixau, danandako, eta apurtxo bat... Tantea iken, oin ikusten. Bai, abersemuz urtetan dauen aurten, eta hoxe. Bueno, Zabaluzetik urten eta Bergaran bukatu, Semineixo inguruan gero hor pikin bat girua hor girotuko zu, ezta, bukaeria? Bai, hori da. Oin hemen errekan gora fango gara bidegorritxik, bukaetan da... Iralakalian, eta gero ikastolako karpatan, haningo dugu primizioanak entrega, sosketa, eta anua behan egongo da, eta hoxe, giro hona dauen.
Kaixo ikusentzuleok, saio berezian gaurko Armaiatik izan be Soaluze eta Bergara arteko lasterketak hartuko ditu Armaiatik saio honen minutuak. 10 kilometroko lasterketa herrikoia berez, baina irteera kontuan denbora parte hartzaile askoren berbagai, zenba denboran ingo duen bakoitzak. 7 minutu korrikalariendako Jamaikeko gatera dira, patinetakoak ere bai, baina gehienak korrikalariak izango dira. Aurten ez da 400 langa hori gainditu, parte hartzaile kopuruak, izan be subia edo asteburu luzia tokau da, lasterketa honekin batera, eta 360 lagunek emun daue izena, lasterketan parte hartzeko. Esandakoak etorri gara, Soaluze Bergara arteko lasterketa hau jasotea, eta 12 minutuetan ikusiko duzue zer ikusi dur eta zer entzun dur. Minutu gutxi arratsaldeko 5 jotzeko eta horra patinatzaileak eta janbaikekoak abiatu ondoren, korrikalariak atletak ere lasterketa hasteko gertu eta aurrean favoritoak. Besteak beste Ekain Larrea, Aitor Mimentza, Andoni Gomez, Xavier Labaka, ero David Gartzia moduko korrikalariak lasterketa hasteko gertu. Richard Fernandez Oñatiarrere irudiotan eta tartean baita emakumezkoak ere Ainara Uribarri, Nerea Baena, Itziber Urkiola, Nora Narbaiza edo Itxaso Gangoitia moduko atletak, horiek ere lasterketa hasteko gertu. Horra arratsaldeko 5etan 360 korrikalari Antxintxika kroseko lehenengo metroetan. Badoaz korrikalariak, azken korrikalaria kontxeia Bergarara bidian. Soaluze Bergara krosa, irteera Soaluzen, helmuga 10 kilometro barru Bergaran. Atzetik aurrerako bidea egingo dugu, Bidegorritik, Soaluzetik, Bergarara. Aurten ere, klubeko kide, Antxintxikako kide izandako Mikel Crespo eta Oliver Hernandez ere gogoan izan dituzte, euren lagunak, etxekoak, zenitartekoak lasterketan izan dira, urtero kalerik egin barik egiten dietene omenaldi ederra eta esan dugu, aurten 360 lagunek hartu dutela lasterketan parte. Iaz 410 lagun izan ziren, baina aurtengo lasterketa zubian egin dute eta antolatzaileek adierazi dute zalantzare basutela fetxa edo data arraro xamarrak bazirela lasterketa antolatzeko, baina hala ere oso pozik geratu direla parte hartze kopuruarekin. Ibilbideari dagokionez aldaketa txikiren bat izan da, lasterketa luzatu egin dute eta aurtengo edizioan izan be krosa orain artean etzen 10.000 metrora iristen azkenengo urteotan ez behintzat, horre ibilbidean aldaketa batzuk egon direlako, 600-700 bat metro inguru falta zitzaizkion 10 kilometroko lasterketa izateko, eta korrikalarien partetik jasotako eskaire ikasu eginda zirkuitua apur bat luzatzea erabaki dute, jendeak distantzia hori 10 kilometro horiek bete nahi zituelako. Eta ikusten dozuen moduan, guk korrikalariekin ere atzetik aurrerako bidea egingo dugu herri mailako atletak grabatzetik, aurrealdeko postuetan borrokan ibiltzen diren horiei grabatzeraino.
emakumezko azkarrenen arteko borroka horra 75 zenbakidun elastiko moredun Nerea Baena bigarren sailkatu zen korrikalaria Soraluze parean korrikalariak, jarraian Ainara Uribarri korrikalari oñatiarra azalduko zaigu metro batzuk aurrerago. Uribarrik irabazi zuen lasterketa 38 minutu eta 56 segundutan, horra oñatiarra, horra Brooks taldeko ordezkaria, mendi lasterketak alde batera utzi eta asfalto gainean ere ondo baino beto korrika, baina salto batean Iralako zuzenera joango gara, bertan zen Mireia Bikuña lankidean lehenago irten ziren eta dagoeneko helmugaratzear zeuden janbaikekoen eta patinatzaileen zain. Hemen agertu dau, Bergarako Irala kalian eta seminarisoko patixuan aurtengo parte hartzaileak jasotzeko. Janbaikerrak eta patinatzaileak segituan helduko dira. Era berean, laster batian ezagutuko dugu, zeintzuk dian aurtengo kroseko irabazliak. Iñaki Azpitarte Lopezek, Asier Navaridas Kortabarriak eta Leire Troitiño hartu zuten esku janbaikean. Horra, helmugako irudi horiek, protagonista hauek, 10 kilometroko ibilbidea dagoeneko beteta, eta segituan ikusiko ditugu patinatzaileak. Hor ere, azkar batean egin zituzten lanak patinatzaile azkarrenek, eta horra irudiotan, Sergio Uriarte 17 minutu eta 24 segunduan geratu zuen Uriartek erlojua, debagoien dar bat, Josu Arana izan zen bigarrena, minutu eskasera, minutu erdira, 18 minutu eta 4 segundu behar izan zituelako Josu Aranak lasterketa egiteko, Jesus Maria Jimenez izan zen hirugarrena, laugarrena Igor Garate eta bosgarrena Ander Garitano. Emakumezkotan hor ikusi dozue, Berezi Martínez de la Fuente 18 minutu eta 34 segundutan geratu zuen erlojua, Amale Mujika izan zen bigarren, hirugarren Oiane Etxeberria, laugarren Andrea Acosta eta bosgarren Leire Etxeberria. Horra patinatzaileen artean, gizonezko eta emakumezkoen artean lehenengo 5 sailkatuak, hauetako batzuk seguru datorren domekan Behobia Donostia lasterketan izango dira, hauek patin gainean eta korrikalarien artean ere makina bat ikusiko ditugu, astebete barru diogun moduan, Behobian hasi eta Donostian amaituko duten lasterketan. Irala kaleko irudi hauetatik lasterketara, korrikalarien lasterketara bueltatuko gara jarraian, herri mailako korrikalariak erakutsi dizkizuegu, atzetik aurrerako bide horretan aurrealdeko postuetara gerturatzen ari ginen, Ainara Uribarrirekin etorri gara Iralako zuzen honetara eta ostera ere, Ainara Uribarri utzi dugun toki berberera bueltatuko gara. Horra, Bergarara iristeko azken kilometroak faltan, eta esaten ari garen moduan aurrealdeko postu horietan, saltza horretan azken taldetxo horietan ibili ziren korrikalariak ikusten ari gara, esaterako irudi hauetan, 280 zenbakidun dortxalarekin, Aitor Sandino 11. postuan helmugaratu zen gizona, horra David Gartzia Durangarra zenbat aldiz irabazi duen gizon honek lasterketa hau. 2010-tik 2016 bitartean edizio guztiak irabazi zituen Garziak, 7 guztira eta 2022an ostera ere altxa zituen helmugan besoak. 8. garaipena lortu zuen hor David Gartzia kantxintxika krosontan, errekonozimendua hemendik Bizkaitarraren dako, ondoren ikusi ditugu Iban Delgado, Julen Etxebarria, Ibon Aristimuño, Andoni Elduaien, Xavier Labaka, Andoni Gomez eta aurrealdekoen borroka honetan gaude. Bi hauek ere badakite lasterketa irabaztea zer den eta ordurako Aitor Mimenza amore ematen hasita zegoen izan ere, Ekain Larrea Antzularrak beste martxa bat zeukala erakutsi zuen zapatuan. Ekain Larreak 2023an iaz lasterketa irabazi zuen, sasoi betean Goierri Garaia taldeko mutila bat zenbakidun dortxalarekin iazko txapela defendatzen zebilen Antzularra, eta zapatuan bigarren urtez txapela jantzidu osterare. Larreak hauek ere sasoi galanta, anai guztiek espada asfalto gainean mendian nabarmentzen dira, eta diogun moduan atzera begira Larrea, Aitor Mimenza geroago eta urrunago zeukan, ara elastiko laranjarekin atzean ikusten da Mimenza. Aitor Mimenzak 2017an, 2018an eta 2019an irabazi du antxintxika krosa. Horra, irudiotan Bergarako erdigunera gerturatzen Mimenza, aurretik Larrea,
Horra azken kilometroan sartzeko unean, 3 zenbakidun dortsalarekin Fraizko Zuri plaza paretik orain momentuan, Ibar Garai kaleko zuzen osoa zeukan, Mimentzak larrea nuntzi joan ikusteko hor parez pare ere izan ziren, ondoren biribilan buelta erdi hartu eta larrea geroago eta urrunago ikusten zuen Mimentzak, izan ere, korrikalari bakarra izan zen 30 minututan lasterketa egin zuena, 30 minutu eta 57 segunutan geratu zuen ekainlarreak irudiotan zuen gizonak. Erlojua ikusi Mimentza atzean zela zetorren, ordurako garaipenaz gozatzen, Irribarrea ahoan bat zenbakidun dortsalarekin, larrea lasterketan jaunda jabe, publikoaren txaloak erdigunean batutako ikusle horien txaloak jasotzen, eta hortik Irala kalerako bidea hartu zuen. Antzularrak, horra, aurten ere bigarren urtez jarraian, ekain larrea irabazle Antxintxika krosean, punta-puntako kontrarioak atzean utzita, izan be Aitor Mimentza moduko korrikalari bat utzi zuen atzean larreak. Horra, Mimentza, azken metroetan hau ere, Irizarri ibilbidean honezkero lasterketa amaitzako deseatzen, egin ditzagun azken metroak Iralako helmugaraino bizkaitarrarekin. Horra 31 minutu eta 14 segunduko denbora eginda, 31 segundu gehiago behar izan zituen Aitor Mimentzak ekain larreak baino, horra lasterketako bi protagonistak podiuma osatzea faltasen eta Andoni Gomezek irudiotan dozuen lagunak Bergararra 149 zenbakiarekin, Valentziako maratoira urten ere lanean fin dabilen Andoni Gomez hirugarren podiuma osatuaz Antxintxika krosean. Laugarren postuan zailkatu zen Xavier Labaka, hau ere segituan iritsi zen, bosgarren Andoni Helduaien, 6garren Ibon Aristimuño, 7garren Julen Etxebarria, 8garren David Gartzia, 9garren Iban Delgado eta 10garren postuan Diego Calderón. Horra, gizonezkoetan 10 onenen zerrenda, horra irudiotan podiuma osatu zuten 3 korrikalariak eta poliki-poliki emakumezkoak nabarmentzen joango gara, segituan etorriko dalako Ainara Uribarri, horra 301 zenbakiarekin 38 minutu eta 56 segundutan geratu zuen korrikalari oinatiarrak erlojua, emakumezkotan onena Ainara Uribarri. Bigarren, arrasatear bat, Nerea Baena, 39 minutu eta 55 segundutan geratu zuen erlojua, Uribarrik baino minutu eskas gehiago behar izan zuen lasterketa egiteko, Baenak, eta horra podiuma osatzen, elastiko urdinaz, 305 zenbakiaz, Aitziber Urkiola 40 minutu eta 9 segunduko denbora eginda. Ondoren helmugeratu ziren laugarren postuan Nora Narbaiza, 5garren Itxaso Gangoitia, 6garren Miren Josune Bikuña, 7garren Izaskun Azpiri, 8garren Olatz Manuel, 9garren Edurne Arakistain eta 10garren postuan 10 onenen zerrenda osatuaz Mari Jose Zafra. Bueno, kain zorionak? Eskarrik asko. Zeu zemoz karrera hontan? Ondo, atzetik ju naiz, hori, Aitorrekin indo karrera ana, atzetik eta hori, bukaeran aldatu eta ondo, sensazio honak. Bazako amaina helburua irabaztea zan? Bueno, esperantza hori duten da, baina gero ez da jakitzen, paso bida, baina bai, ondo, posik. Beti duten da helburun bat, hori, motivazio hori, baina bai, gaur aurrian ibiltzea intzepai eta hola, hobeto ezin da. Bueno, zorionak? Eskerrik asko. Hauz izan helburua irabaztea? Bueno, helburua tenporadia bukatu da neukan da helburu bakarra disfrutaikia zan eta ambientiaz gozatzia alikta azkarren. Eta samurrin duzu edo ez dakit temperatura pepinin bat altu bebaztian gaur? Berua guztaixat, baina nota esan, oitu behik igual ja temporada ontako. Eta samurrez, ez kostaitea, Iazko antzelako karreria, ez aurten? Bai, antzeko banekin etorri horretik ez da, azkeren nik ustu badala ja bizitzan legio esatea bodun, ondela urte askori etortzen ditzan da, David Zeon hor urte askotan irabazle beha, beha ja pizkat adinen gora, ni sartu nintzen pizkat hor aurreko postoietan, da, azken urtetan nik, sortea okin dut horren ibiltzeko, da azken urtetan ekain etorri da,
Badakigu ze maila dauken, eta bueno, hasieratik atea naiz danak ematea, ze badakit bukaera berakin helduta jai daola, baina alatare ezin izan de soltao, da azkeneko kilometroan ni baina asko sobio izan da, zoriontzu bakarrik geratzen. Ze sensazio? Bueno, nahiko ondo, ze nire helburua zen, nire 2015ko markia jaiztia, eta lortu eta zigi oso pozik. Eta hori zen, preparau be hortarako izara? Ez que egisa esan da hor prepara, oinarte gona zitzen karrera oso motza, 5 kilometrokoak. Orduan gaur proba binaz 10 kilometro baten, zelan nagoen, eta bueno, ondo hasiko pozik. Ainara zakoan biztan, karreran zia, lehenengo sartu dana? Nahiko aurrian zauen, ni junaz apur bate gordetzen, zando, bukaera arte zanduztie gorutza pikatzen zauen apur bat, orduan, gordinaz apur bat, azkenengo momentuan, kapaz ikusten nintzen, hasi que aurrera indot. Bueno, Andoni, zorionak? Eskerrik asko. 3. azkarrena helmugan, esperotakoa emaitza? Egisa esanez, sekigun ze 3 etorri dian bebai, hemen asko irabizi deben jendia. Bate, azkenean, grupo bat indogor, 4, 5, 6, 7 nagoia zena, eta unga pixka tiratzen, eta 3. bakarri zoiana harrapau indau, eta azkenean, hor geratuga 2, 3. postu ondako, eta azkenean, asko peleauta, 3. indau. 3. mutietan, baina bergararen artean lehenengoa, hori be bada, kategoria? Bai, urte askotan toko joat hemen Bergarako lehenengoa izate, eta gaur zorionez berriro errepika bindau. Zer dako karrera honek, pikin bat, herrikoia da, bertakoa da, eta horrek igual emute xau bere tokia, hemen inguruko jente askok parte hartzen da? Bai, hemen Bergarako jendia asko ditzen da, herrikoia da, karrera politxa da, leku batean hasi, beste batean bukatu, nire olako barrera gustatzen ja, eta egitza esan rekorridu zuan igual jende asko ez da, baina behin Bergaran sartuta, Bergarako galietan jende asko ikusten da. 3. ikusi zau, helmugara sartzen, ze mauz? Ondo, egitza esan hasiera gustora zinei, baina bostetik aurrera pixkat, ez dakite, zetasuna edo, apurtxo bat luzei jata, bostetik 10, baina azken kilometrua jendean animoekin eta berriro, metara ondo. Horre beti lagunketan dau? Bai, egitza esan kriston ambientia, metara sartzeko. 10 kilometro hostia, ze mauz? Lehenko gorputzaldi igualak inez, pentsaiken do, baina ze mauz? Espero moduen. Poli-poliki fangare, gozatzen, kristonioko girua hemen Bergara eltzerakuen, egura disabe lagun, eta basko, disfrutador, egiz esan. Erlojuari behitu barekin duzu? Bape, pero. Referientzarik. Etorre zara disfrutaia eta hoxe induzu? Horan izen da, espektatibak beteta. Urrigun etorteko beharrez moduan? Nik uste baietz, lehenengo aldixea da eta uste dut azken ez dali izen behar, bai. Ozera fan da karreria? Ondo, nahiko ondo, niretzako bero puntua behitzen ebe, baina ondo, nahiko ondo. Zora kalambrerik ez, eta... Ez dut injot, aguro injot, baina maratoia nahi prestatzen, eta injot pixkat maratoira begira, oin berriz korrika inbiot, leheno bekorrika injot, eta oin bai. Espero zeben moduan, ero keixo kostosotzu edo zer? Egitza esan ez nukan helburu handirik, eta azkenian egitza esan oso posik, lortu do zorionez poliki hastia, gero ja gustora jarraitzeko. Askotan gertatzen da norbera geixegi emozionatzen da, eta gero azkeneko kilometroa luziak itzen die. Eta urtengoan poliki xabazin naiz, eta benetan asko disfrutau dut. Zen mauz karreria? Pizka bero, eta gogorra, baina ondo. Beste temperatura bajo botan hobeto, arraik ezara? Nik fresko hau nahi xau dut, baina hola tokau da, así que... Eta zemozko girua onda hor karrera barroan, zeuen artean, bai? Bai, ona, gure artean animatzen, gero publikoa da animatzen, así que ondo. Ondo fan da? Bai, ondo, kantzauta baina ondo. Kantzauta, ze aguro urten duzu edo zer? Hasiera jende asko eta pixkat posizioak hartzeko, pixkatxe bat azkarra, gero lasaitxuga. Ze tramotan ibiliza, ez dakit Jorge pentsau duzu, emendik aurra noia, fuerti hau edo deskantza duen bio eta guro noia eta... Fuerti hau Bergara sartu gazenean, ridikulua zitzeko. Hombre, herrikoia da, baina ez norbera duintasunez akabo gura, eh? Hori da, bai. Zen moduz? Ondo, oso pozik indakuaz. Bizikleta gainetik, atxintxik aitxera gaur? Bai, ja temporada azkanpo gauzen ez da kursuak inazi duenez, notia igotzeko gimnasian ez, puntu bat igotzeko esan zozkuen parte hartzen baginen da bukatzen baginen karreria, puntua igoko zozkuela, orduan etorri gamen klase dana.
Ainara Uribarri aurtengo Soaluze Bergara lasterketan azkarrenak, baina jentia orokorrian posik, helburue beteta eta batez bet disfrutau inolako karreran. Askorendako gaina Mireia izan da Behobia Donostiako prestaketa karrera bebaita. Hori da, ze aurtengo Behobia Donostia urrengo domekan azaruak 10ean izango da, eta urtero moduan, goienako lantalde bat egongo da han, bulebarreko enbugan, Debagoiendarrek kontautakoa jasotzen, beraz, urrengo Armaiatik, Donostiatik egingo dugu. Besterik ez, gaurko lanak bukatuta, ondo segi, agur!